Karaberri Televisión presenta. Egunon, eta ongi etorri Karaberri Telebistera. 5. eta 6. mailako ikasleak 3 egun pasa ziren lekarotzeko egonaldietan. Pasaren otsailaren 24, 25 eta 26 euskaraz egonaldiak izan ziren. Dantakara, Zarakastelu, Faltes, Kaparrotzu eta Radakoa ikasleak joan ziren lekarotzera. 3 egun ziren. Goizea gozartzen zuten, klasera joan ziren eta patioan jolasten ziren. Eguerdian bazkaria jaten zuten eta gero denbora librea zuten. Arratsaldean herri kilorak edo ginkana bat egin zuten. Gauean, afaldu eta gero jolasak edo diskofesta egin zuten. Lo egin baino lehen, klaseran natura, tradizioak eta euskal mitologia ikusi zuten. Eta garrantzitsuena, euskara ikasi eta praktikatu zuten. Ikasleek esan zuten egonaldia oso dibertigarria eta polita zela. Lagun asko egin zutela eta begiraleak oso jatorrak eta alaiak zirela eta batez ere euskaraz ikasi zutela.